Hasiko gara bekainagaz. Orduan, bekaina egiteko, importante bekaina jarraitzea, behan dagoen geometriaren topologia berbera. Nire kasuan, bueno, peioren marrazkian ez dago bekainik marraztuta, egingo dugu bekain batzuk. Modu erraz baten egingo dugu. Egingo duguna da hau duplikatu eta fuera. Bai, hemen ez dago, marrazkienetan ez dago bekainik. Lehertu ordenagailua trinkete. Ahí está. Vale, hemen ez dago bekainik, baina gore, inventatuko dugu bat. Gero saiatuko gara forma moten pertsonari. Egingo dugu hemen duplika bat, honen duplika bat, bai? Eta aprobetxatuko ja daukadala topologia egokia. Retopoan egin duan topologia daukadala. Orduan hartuko dut hau, separadot, claro. Eta egingo dugu hemen da, aldatuko dugu pizkatxo bat forma baino, saiatuko gara respetatzen behan dagoen topologia berbera, orduan. Nahiz eta mugidu, saiatu mugitzen gitxi. Izkat. Gora gode behar dut, nik uste. Hemen respatuko dut marra hau, kointzitzea bereko marrarekin. Kointzitzea, bueno, a ver, más o menos, hortik ondo. Eta hemen, ez izateko, ez amaitzeko horrela, totxo baten, egingo dugu, barrurantza. Hau bai deformatuko dara pizkatxo bat, konparatuta behan dauzen marrekin. Baina, zaiatuko naz puntu hau, kointzitzea puntu honekin. Ez eta lehenago puntu hau hemen egon. Eta honi estrude bat egingo diogu. Lan hartu. Eta estrude txu bat. Ez gustatzen asko, egia esan. A ver. Este rollo bat eman egia. Eta gehienak kointzitzen dauz, marra gehienak, beste batzuk ez, baina Estutuko alde honetatik. A ver. Egiten dabe hemen altzatzea egitea. Vale. A ver, zelan geratzen da hau.
kontuz egotea sartuta buruan. Bueno, gutxi gora bera kontzitzen dauz. Marrak gutxi gora bera. Kontzitzen dabe. Bueno, gutxi gora bera utziko dugu hor, bale? Gero ja bueltatuko gara eta ingo diogu zeo zer gehiago. Baina oraingoz utziko dugu hor.